Durangoko ikastetxe publiko bat da, eskualdea Durangaldea da eta Durango da eskualdeko burua. Durangok 29.000 biztanle inguru ditu eta gure herrian bi ikastetxe publika daude eta 4 itunpeko. Gure eskolan 824 ikasle ditugu, aurrezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Aurrezkuntzan 4 talde maila bakoitzetik, guztira 16, eta lehen hezkuntza 26 talde. Aurrezkuntzan D eredua daukagu, eta lehen hezkuntzan D eta B eredua, baina azken hau, azken hori, bigarren mailatik aurrera. Eskolan gaude, 60 eta 16 irakasle. Bai, oraintzaro, hasiko da. Bueno. Bigarren zikloan 181 ikasle parte hartzen dute saiakuntza proiektu honetan. Guztira 9 talde, 7 D eredukoak dira eta 2 B eredukoak. Esan guk ziklo programaren bitartez lan egiten dugula. Hau da, taldeak egiterakoan, 3. eta 4. mailako ikasleak elkartu egiten ditugu. Hor, tutore ez eza, irakasle talde batek lan egiten du, eta ikasle horien jarraipena egiteko ere, bilera batzuk izaten ditugu, aztien saiobi, beraien ikasketa prozesua baloratu, hausnartu eta esku hartzeko. Noztik marko ere irueleduna. Lehenengo deialdi atara zenean, ikusita zeintzu ziren baldintzak, gu nola zikloka funtzionatzen gendun, ikusi genuen, ezela baldintza horiek ez genituela betetzen. Urrengo urte, iaz, deialdia zabalagoa izatean, ikusi genituen zeintzu ziren baldintzak, zuzendaritza taldean horretaz berba egin gendun, eta ikusi genuen, gure eguneroko funtzionamendua gu daukagun metodologiarekin, segur, amara berri sistema dekin lan egiten dugu hori da gure metodologia, obera da engaiatzen duena gure hezkuntza, ikusi gendun aukera bazala, era errez batean, natural batean, ustartzeko proiektu hori gure eguneroko lanean. Guk argi izan, eta aldi berean, atzerriko hizkuntza horretan, gaitasun maila hobeago hartzeko ere, plus bazala. Guk argi izan gendunean, hizkuntza normalkuntza batzordeari jakinarazi genion, eta baita ingeleseko mintegian. Batzorde horrien baietza izan gendunean, klaustroan azaldu gendun, hor ere alde bozkatu zuten gutxiren batzuk ezetza. Eta azkenik, ordezkaritza organo gorenean, onartu zen gure proiektua. Aurrera egiteko, gure ikastetxeko, lehen komentatu dizuet, proiektu globala amara berri sistema dugula, eta beste proiektu batzuk Ulibarri programa 2001 urtean sartu ginen, eta agenda 21 2008. Eta azkenik, hizkuntza marko irueleduna. Esan, proiektu hau amara berri sistema 1989an ezarri zen gure ikastetxean. Eta gaur egun, erkidegoko beste 18 ikastetxekin elkar lanean ari gara. Markoko hori, azkenean, praktikan oinarritzen den olako sistema bat izatean, ikusten dugu ikastetxe bakoitza ere sendotu egiten garela, eta gero, guztion artean, praktika metodologikoan oinarritzen den marko bat izatea lortu dugu. Eta, bueno, hemen ere, gure sistema daramaten hainbat ikastetxeko parte ikusi ditut. Ulertzeko gero nola ustartu dugun marko irueledunoko baldintza hori, saiakuntza proiektu hori, gure bigarren zikloan orain organigrama erakutsiko dizuet. Lehendabizi, azaletik esan da ezaugarri metodologikoak. Gu daukagun antolaketa bera da estrategia oinarrizkoa. Gero, esango dizuet, gure testu inguruak zelakoa diren zeu, eta gu nola programatzen dugun. Ziklo programa lehen esan dizuet, aniztasunaren trataera aipamen txiki bat egingo dizuet, hainbat irakasle ikastalde talde berean aipatu dut, gero lan metodoa, mediateka, jarduerak bere zertarako duela, eta hor, edabideak izugarrizko garrantzia izango dute,
eta kritika eraikitzailea. Ezaugarri hori kontuan hartuta, organigraman ikusiko dugu zelan uztartu dugun. Hau da, bigarren zikloko organigrama. Hemen, hauek ikusten ditugun, kuadratxo hauek dira ikasgelak edo departamentuak. Bakoitzean, ardaz nagusia bat izango da, baina beti materiak elkarrelazionatuta daukagu. Gu programatzerakoen, ez dugu programatzen unidade didaktikoka edo arloka, guk bizi egoeren bitartez lantzen ditugu, eta edukiak eta helburuak bizi jarduera horien bitartez gauzatzen dira. Horiei, bizi jardura horiek zer dira? Badira biziak, dira esanguratsuak, ikaslearen interesarekin lotuta, eta bizipen errealetatik, erreal horien imitazioak edo simulazioak dira, guztiz funtzionalak eta guztiz praktikoak. Eta ekintza horiek, kontestu hori, guztiei, kontestuak deitzen dizkiogu. Horiek osagarriak, egonkorrak eta sozialak. Sozialak zergatik baikaslien harremanak sustatzen dituelako, egonkorrak ziklo osorako mantenduko ditugulako, eta osagarria ba guztiek, bizi ekintza, ikaste ekintza guztien baturak gure kurrikuluma osatzen duelako. Gero, bizi jarduera horiek danak dekie zertarako bat. Eta zertarako horretan, batzutan euren baitan, adibidez guk itzaldi bat ematen badugu, itzaldiaren azken emaitza, publikoaren aurrean presentatu, egingo dute kritika eraikitzaile eta hor bukatzen da. Baina beste batzuk, edabideetara bidaltzen ditugu. Edabideak, gure eskolako edabideak hauek dira. Irratia, landako irratia, irratiko zera, emisora badaukagu, barruko zirkuitoarekin entzuten dana, eta gero, kanpoan ere, entzule potentzial bat entzat. Gero daukagu, eskolako aldizkaria, hemen, badazpada gero ez badauka denporarik, gero daukagu eskolako telebista, bigarren eta hirugarren zikloko gela guztietan daukagu telebista, eta gero azkena izan da bloga. Hori, zertarako horretan, gauzatzeko beti izango dugu lan metodo bat, eta lan metodo horre bere jokabide autonomoa bideratzen dio, eta lan metodo horrek ikaslearen ikaste prozesuan aurrera egiteko, hori, nola ikasten, ikasi behar duen, gaitasun horretan zerikusi handia izango du. Orain, honetan ikusiko dugu, guk nola uztartu dugun, emarko hirueledunaren ezaugarriak. Hitz jario eta palabras mil, hemen lehenengo hizkuntzak lantzen dira. Lau saio. Zazkinazki, izango da bere eredukoentzako, izango da bere bigarren hizkuntza. Eta kajon desastre, bere eredukoentzako, izango da gaztelania. Hiru saio. Sekon saiko lehen, horrere, hiru saio ematen ditugu. Gaztelanian, nola garatu dugu? Ematen dugu horretaz aparte, ikaste irakasteko arloaz aparte, jakintza arloa daukagu eman dugu, erlijioari eta alternatiban. Alternatiban gaztelaniako liburutxu bat oso atsegina eta bere euren gozamenerako importantea irakurtzen dute, eta gero beste ordu erdia lantzen dute eskolako prentza. Da, prentza honetan, aldizkaritxo honetan, berriro agertuko dira hori gaztelaniazko artikuluak, euskerazkoak eta ingelesekoak. Zergatik, ba gure ekintzen irteera bat zertarako badalako. Hori, eta gero, urrengo saioa izango da edabideak. Edabideak zerrikusia izango du, eta hori izango da, astean ikastalde bakoitzak hiru aldiz albistegia entzuten du. Ze irratiak alderdi biditu. Bata, zertarakoaren helburua eta gero beste izango da, albistegia eskaintza. Ikastalde bakoitzak hiru aldiz entzuten du, albistea aste horretan. Orduan, hor,
albistegiaren egituran orain arte dana izan da euskeraz eta orain sartu dugu esparru batzuk beti ikasleen interesarekin lotuta zertarakoa saiatu gara argi izaten ere eta zelan zaten da albiste batzuk izango dira euskeraz beste batzuk gaztelaniaz eta beste batzuk ingelesez eta horregatik ba gure uztartu ahal izan dugu gure eguneroko metodologian. Zer ematen dugu ingelesez. Ingelesez izan du eragina ikerketa departamentuan hemen natura eta ingurumena lantzen da eta arte plastikoan. Arte plastikoa zergatik? Ba bueno, ba gure ikastetxean urte batzutan ja ematen delako plastika edo ematen san plastika ingelesez, orduan ohitura bazegoen. Gero, oso departamentu erakargarria da umeentzako eta baita ingelesez material merkatuan ba material asko dago eta hau departamentu hau preparatu egin behar izan dugu eta ingeleseko mintegiko irakasle horien elkarlana ba bueno eta handia izan da. Eta orain erakutsiko dizuet ikerketan zelan egin dugun. Hemen ingurunea lantzen dugu. Badago. Lehen esan dut kontestuak, gu kontestuka lan egiten dugula eta kontestu hauek hemen daude. Herria, parkeak, animalia eta hori giza gorputza eta eguraldia. Alde batetik saiatu gara ere ikasle batek dituen bere aurre baldintzak eta bere ezagutzak hizkuntza horretan ere praktikatzen. Hemen saio bitan irakasle bat dago. Irakasle bat. Eta hirugarren saio horretan ingeleseko irakaslea sartzen da. Kokatzen da kontestu honetan, eguraldiaren kontestuan. Eta egiten du kontestu horren prestakuntza guztia ingelesez. Eta horren irteera izango da arratsaldeko albistegian de hueda ingelesez ematea. Orain ikusiko dugu bi saiotan euskeraz ematen duten saio praktiko bat. Hau da, hemen azpitalde badago lan egiten. Landu dute eguraldia, egin dituzte euren grafikoak eta saioaren bukaeran joango dira eskolako estudiora eta emitituko dute zuzenean orduz orduko eguraldia. Hau izango da euskeraz, da gero ikusiko dugu arratsaldeko albistegian nola egiten duten ingelesez. Kaixo lagunok, hemen gaude talde urdina argiko Irene eta Nineu Eneko. Jarraian, eguraldia aurkeztuko dizuegu. Momentu honetan, gure eskolako patioan, 3 graduko temperatura dago. Zerua lainotuta dago eta lurra bustita dago. Aizaren norabidea iparraldekoa da eta indarren arabera aula. Presioa 1032 milibarekoa da. Urrengo orduetarako prebizioa. Elur eta kontuekin jarraituko dugu. Eta azkenik ezaira zarra. Urte elurtzu, urte garitzu. Hauek, emisio hauek dira zuzenean, osea guk egiten dugunean grabaketa hauek guretzako beste esfortzu bat izaten da ze egunero egiten dugun ekintza hori grabatu, preparatu eta barze hau, suposatzen du geletan entzuten da momentu horretan eta gero suposatzen da entzule potentzial badagoela hor, gehienetan familiak izaten dira, auzoan eta bar, eta entzuten dute ba, euren umetxoaren emisio. Hemen daukagu albistegiaren egitura. Hau egiten dute 3:00-tik 3:30 arte. Albistegia egiten dutenean gure helburua zein da? Ba ulermena landu, ahozkoa eta idatzizko ulermena, ahozko adierazmena. Gero baita ere munduan dauden gertakariez jabetzea. Albistegi bera genero horren egitura ere lantzea 6V bikoitzak.
iztegiaz jabetu, laburdura, datu geografikoa, bueno, ba hori guztia. Eta azken, saiatzen gara, 60-an edo bukatzen saioa, eta azken 5-6 minutu horietan erabiltzen da saio kolektibo moduan irakasleak ze parkatu. Ez dotzuet esan, gu estudioan grabatzen, egiten ari garenean programa hau zuzenean, ikasgeletan, 9 ikasgeletan, errespetuzko eta giro lasai eta on batean entzuten ari direla, euren kuadernotxoak dituztela eta apuntatzen ari direla. Orduen hor, gure horri zeintzuk diren gure helburua, balen komentatu dizkizuedana. Eta azkenean, saioaren bukaeran, geratzen dira, 10 minutu edo 8 minutu, eta hor egiten dute saio kolektibo bat, ba ikusteko zer ulertu duten, zer argizdan geratu, eta egiten da horri buruz, ba, esku hartze bat. Hau da, egitura, ez dakit egitura, zelan ikusten da, baina bueno, azaldu egingo dizuet. Hemen jarri dugunen, hau astero ataratzen dugu, lako plantilla bat, euskeraz eta gaztelaniaz jarri ditugu, izenak eta dana, zergatik ba gaztelaniaz oso ondo bermatuta daukatelako izenak, hilabeteak eta hori guztia. Eskolako albisteak euskeraz lantzen dituzte, eta hemen sartu dugu menu adekantin, oso interesdun zerbait eta umien esperientziatik erlazionatuta. Eta gero zozketa, Durangaldea euskeraz jarraitzen dugu, Euskal Herria ere bai, Espainia estatuko berriak hau dala eta gaztelaniaz lantzen hasi gara, nazioartekoa euskeraz edo gaztelaniaz, edo bietara eta hemen askotan irakaslien eskuartzea izaten da, batzuei gehiago komeni zaielako euskeraz jarraitzea eta beste batzuei gaztelaniaz aritzea. Gero, kirola daukagu eta hemen guessing game sartu dugu beste esparru bat ingelesez lantzeko. Beraien motivazioekin eta interesekin oso lotuta dagoena. Eta gero, ueda. Hemen arlo teknikoa lantzen dute, teknikari bat, hauek estudioan egoten dira umetxo hauek, eta bigarren zikloko ikasle hauek ahalbidetzen dute, ba, gure ikastetxean edabide hau bermatu ahal izatea. Hemen neukan ikurtsua, gaur goizan aprobak egiterakoan eta ez da egonda arazotxo bat, ez dira izan batera garriak, eta gero saioaren bukaeran ondo bagabiltza ipiniko dizuet emisioa zelan geratzen dan. Ze, bueno, nire hitza baino importanteagoa dira. Hauek dira, adibide gisa, guessing games lantzeko, ekintza hau ere oso lotuta dago, gelan egiten den, hori second cycle-en azaldu dizuedan, lan horretatik atara eta, osea, hor geneukana, atara gelatik, eman pizkatxu bat motivazio gisa, eta atara dugu, orduen guessing game, beraientzako joku bada, hemen deskribapena lantzen dituzte, eurek ezagu, hor, enteratzen gara, euren interesak nondi doazen, zeintzu dira pertsonaiak, eta hau lantzeko gero plantilla badaukate. Da baita ere guessing game animaliekin egiten dute. Ebaluazioa kontestuetan oinarrituta dago eta ikusi ditugu ikasleak eta irakasleak oso pozik daudela. Eta datorren urtean, naiz eta hauek gure bigarren zikloko ia ez dago kies, elanduko dute hirugarren zikloan, baina hemendik hartu ditugun ideiak guessing game eta menua dekantin eta lantzeko ingeles ere oso ikusi dugu oso aukera polita dela, orduan jarraituko dugu. Gero elkarlana, ba. Elkarlana argi dago gure eguneroko proiektuari aurre egiteko ikaslien elkarlana behar dugula, ikaslien jarraipena egiteko ere, eta edozein ikastetxeko edozein proiektu ataratzeko. Horretaz guk gure formazio eta gure prestakuntza izaten ditugu sareko topaketetan, eta gero erronka berriei aurre egiteko ze orain gabitza zientzia nola uztartu, ba, egitura berriak sortzen dira. Horretaz aparte, hizkuntza marko ere elueduneko arduraduna Durangoko berritzegunean informazio hartzen du, edo prestakuntza, eta gero hizkuntzak irakasteko prestakuntza Eibarren. Da gero klaustrokideak 14 irakasle, astean 4 orduko ikastaroa egiten ari gara, zerean. Bertan, ba, irakasle natibo batekin eta oso ondo. Da gero elkarlanari ere esker ikaslien egonaldiak ere antolatzeko kapasak izaten gara, eta hasiko gara ere euskerako egonaldietan ere
ba hor berriro berreskuratzen. Eta orain, bueno, hau da ebaluazioa, labur esan da, irakasliek ez dauzkagu datu objektiborik neurtzeko, baina impresioak bai ditugu. Eta hemen bigu asko gara, begarren zikloko balorazioa desde luego oso positiboa izan da. Eta orain jarriko dizuet, bueno, irudiak ze politenak dira. Zuei guztioi mila esker entzuteagatik eta gero baita ere eskertu nahi nuke, jo ba gurik hori, proiektuko arduraduna Mariber eta hau, lantxo hau egiten lagundu didaten guztiei, batez ere arlo teknikoa sartzen denean. Eta laugarren mailakoak daude, eta aniztasunaren trataera zaindua. Ingezin gehineko, de zirgen, itxagoi, he's about 19 years old, he's short, he's a football player, he plays for Athletic Bilbao as a winger. He's from Pamplona. How old is he? 19 years old. What does he do? He plays football. Is he short or tall? Short. Who is he? Now, purple. Number 10 from the light blue group. Can you come to the radio, please? Hau asmakizun bada, gero, geletatik, etorriko da. Who are you? Who is he? None. It's correct. Txalo bat, ez da? Bueno, holan irudi gehiago neuzkan ere eta gero jarrita eguneroko irratia, ba hor hor menua de kantin, gezin gein, eta bueno, ba polita be bai, baina bueno, ba hoize izan da gure eguneroko praktika. Mila esker, Pili eta Txaro.